Ulia guztita banoiak kalera, ez dauka denbora ez ikatzeko. Perfume arabe onduan Marcelo, prosa poitzan retokatzeko. Ez dut esango perfumian izena, hori originala izateko. De todas maneras asko aldatzen do, según una pues lo decido. Según una pues me pongo una de Lancome, ostirala badatako jabeto. Bomboi batekin geratuta banau, hobeto ez dut zut erakutsiko. Itxi bihotzat markana Espainetan, esaten duz, estatze jakola. Espalien bolitxik ikusi barik, hau nahi dau 2019-tik. Nola, enaz egongo babero, hogeita marrado itzen ditu. Bera, hotxa belarri onduan, nola ez dut izer ditu. Poltsaldian gainean beti, lo que me gusta es la actitud. Burbuja, loran perrier lakue, topa etzan da egiten dugu. Bera, eskerera eskumara txintxin. Bera, eskerera eskumara. Eskerera eskumara txintxin. Eskerera eskumara. Xaimere hausainak imagnia eta koko, oetu alegaztetan izo dura bien poco. Tu hauteko uturi yo la retoco, aukeratzen honena no me equivoco. Se ve que el perfume te dejo hipnotizado. ¿Y a dónde